Kaixo egunon, ikasleo gaur ikusiko ditugu banaketa proportzionalak. Hasiera batean ikusiko dugu zuzenki proportzionala nola egiten den problema hau eta gero alderantziz proportzionala. Beraz, daukagu enpresa baten jabeak 6.000 euro banatu nahi dituela bere 3 langileren artean eta beraien antzinatasunarekiko modu zuzenki proportzionalean. Langileak daramate 3, 5 eta 7 urte lanean. Galdera da zenbat diru dagokio bakoitzari, bai? Orduan egin behar duguna da lehendabizi gauza 2 magnitudeak jarri zutabean. Bat izango da dirua, eta beste izango da urteak. Bai? Gero jarri behar dugu hemen beti guztira. Vale, guztira zenbat diru daukagu? 6.000 euro. Bai? 6.000 euro. Zenbat urte dauzkagu guztira? 3, gehi 5, 8, gehi 7, 15 urte. Bai? Orduan jakin nahi dugu, lehenengo langilea zenbat jasoko duen. Zenbat urte daramatza langile honek lanean? 3 adibidez, hemen jartzen du. Bigarren langileak daramatza 5 urte. Eta 3. langileak zeta izkia da dagokiona eta daramatza 7 urte. Beraz, orain bakarrik egin behar dituguna da hau pivote moduan hartuta, osatuta dagoelako, kalkulatuko dugu isa, i eta iren balioak. Bai? 6.000 zati isa, 15 zati iru. 6.000 zati i, berdin 15 zati 5. Eta 6.000 zati zeta, hau da 6.000, barkatu. 6.000 zati zeta berdin 15 zati 7. Bai? Orduan egin behar duguna bakarrik hemen da, proportzioetan isa kalkulatu hemen, 6.000 bider iru zati 15. Bai? 6.000 zati 5, barkatu bider 5, zati 15. Eta 6.000 bider 7, zetarako zati 15. Bai? Kasu honetan daukagu 6.000 bider iru da hemen 8.000. Hemen 8.000 egiten badezute zati 15. Ematen du 1.200 euro. Bai? 1.200 euro. Lehenengo langilearentzat. Lehenengo langilearentzat 1.200 euro. Bigarrenarentzat 6.000 bider 5 da 30.000, zati 15, 2.000 euro. Logikoa da, zen eta urte gehiago daramatza lanean, bigarren langilearentzat. Eta hirugarrenarentzat izango litzateke 6.000 bider 7, 52.000, zati 15, eta dira 2.800 euro. Bai? Batzen badezute, 1.200 gehi 2.000 da 3.200, eta gehi 2.800 da 6.000 euro. Banatu behar genuen dirua. Bai? Aldiz, problema hau planteatzen badugu
modu alderantziz proportzionalean, orduan, hemen aldatu behar dira gauza batzuk. Hau da, hemen aldatu beharko genuke zutabe hau, eta kasu honetan izango litzateke urteak, izango litzateke bat guztira bat zati 3 alderantzizkoan, gehi bat zati 5, gehi bat zati 7. Vale? Aldatu behar da asunto hau. Vale? Eta hemen izango litzateke, lehenengo alegiarentzat izango litzateke bat zati 3, 3 izan beharrean, bat zati 5, alderantzizkoa delako, eta bukatzeko da bat zati 7. Bai? Orduan, hemen proportziotan aldatu egiten da asuntoa. Bai? Kalkuloak aldatu egiten dira. Eta egin behar da horrelako 6.000 bider bat zati 3 zati guzti hau. Bat 3, gehi bat 5, gehi bat zati 7. Bale, gutxi gora bera, pues, kalkulagailuarekin egin. Hau zati hau da 2.000. Eta hemen egin borkezu nukete, pues, MKT atera. Bai. Honetan dago 55, 105. Bai. 105 zati 3 dago 55. Gehi. 21. Gehi. Zati 7 da 15. Bider bat 15. Vale. Orduan, pues, aterako litzateke izarentzat, pues, egin barko lezuetan nukete 2.000 zati, hau da 56, 71. Bai? Zati 105. Vale, pues, egin barko nukete biderketa hau, 2.000 bider 105, eta gero zati 71. Kaso horretan ateratzen dira, pues, 2.957 uste dut. Horrelako euro. Vale? Pues irentzat gauza bera, izango litzateke, inbarko zenukete 6.000 bider bat zati 5, zati guztia. Vale? Baina, bueno, hau zati hau da 1.200 euro, osea, 1.200 markatu. Bai. Eta bekoa ja kalkulatu duzu hemen, pues da 71 zati 105. Bueno, pues egiten badezute biderketa hori. 1.200 bider 105. Eta egiten badezute zati 71. Ateratzen da 1.775 euro gutxi gora bera. Ikusten dezutenez, pues, kasu honetan zenbat eta urte gehiago enpresan, pues, kasu honetan gutxiago tokatzen zaio, bai? Ez da oso logikoa, baina, bueno, hau egin dut esplikatzeko, bale?
orduan jungo ginateke ja 2.500 gehiago, pues dira 4.600 Orduan Z atera barko litzateke 1.300 gutxi gora bera. Vale? Kasu berean, Z kalkulatuko litzateke gauza bera, 6.000 bider bat zati zazpi eta gero zati guzti hau. Eta atera beharko luke 1.300, egiten bazute batuketa hau eta kentzen badio zute 6.000-ari, pues gutxi gora bera dira 1.300 euro. Bau da banaketa proportzionalei jakin behar dezutena.